Aizpea Goenaga Mendiola naiz, Donostiarra naiz, 65 urte ditut, eta antzerki idazlea, gidoilaria, zuzendaria, aktorea, eta Oiartzun Museoko zuzendaria ere banaiz momentu honetan. Eta menopausia pasata daukat, eta ziklikoa, omen naiz. Nik hilekoa eduki nuen 14 urte berandu, ia 15 urte betetzeko, eta gainera nire taldean, nire ikasgelan, neska guztiak asko handiagoak ziren ni baino, eta nik pasan nituen beraiek ja regla zeukaten, eta ni oraindik umea nintzen, ez? Sensazio hori izan, ni regla ez eukitzea zen ume izatea eta ez izatea heldu bat, emakume bat, ez? Eta gainera, zenitun tabu horiek ezin zenula inokin ibili, regla euki arte, edo, badakizu, oitako historia horiek bueltan eukitzen dituzunak. Regla, behin bukatuta gero, 53 urterekin, 54, ez dut oso ondo gogoratzen, hasi zitzaidan hilekoa, hasi nintzen galtzen, eta hasi zitzaidan pixka bat menopausiaren sintoma horiek gertatzen. Koinziditu zuen, Etxepareko zuzendaria nintzen, lan volumen ikaragarria genuen, egun santu guztia bidaiatzen pasatzen nuen, eta neukan, terriblea zen. Gogoratzen dut, espreski sintomak, sofokoenak edo ondo eza, etortze zitzaidan justu estresari lotuta, estres momenturik altuenetan. Eta gogoratzen dut behin, neukala parlamentuan bilera oitako oso importante bat, eta gogoratzen dut, tantak erortzen zitzaizkidala hola, hemendik, tantak. Inoiz ez dut izarditu, inoiz. Eta gogoratzen dut, inork ez zidala ezer esan, eta ez dakizue zenbat eskertu nuen. Ze normalena beti zan esaldi hori de, ke, sopokua ez da? Eta egia da, menopausiarekin, bizi izan dudan gauzarik gogorrena da gorputzaren aldaketa, ez? Ez hainbeste, zuk bizi duzun estres hori edo hormonak alteratzen zaizkitzu, hipotiroidismoa goraka joan zitzaidan, daukat, eta gero gorputza, gizentze hau, fofismo hau, galtzen duzu tono muskularra, de repente zure gorputza ez da zurea, ez duzu rekonozitzen zure burua, ez? Eta nahiko patetikoa da. Terribila da zure burua ikustea, esatezu, hau naiz ni? Hau? Gauza mole hau? Txitxak erortzez, terriblea da. Hala ere, nik orainez oina gaizki daukat, baina kirola egiten jarraitzen dut, baina gorputzak ez dauka reakzio berdina kirolarekiko, eta zeingo jo, onartu behar da, zailtasuna dauzkatela nire gorputzera bueltatzeko, eta orain horrelakoan, ez? Zeingo jo. Eta egia da, badago gauza bat menopausiari lotuta, dala zure barruko bizipena, zuri gertatzen zaizun zerbait da. Ez dago kanpoan erremediorik hori konponduko duenik. Eta gastatu itzazketzu ez dakit zenbat pastillatan, baina niri ez zidan ezerk konpontzen hori, ez? Eta bai faltan bota nuen, inguruaren partetik ulermen bat, zure adinean menopausiaren garaia bizi duzun garai horretan, beste ulermen bat egoera horrekiko. Emakumeok orokorrean badaukagu halako aguante moduko bat sartuta gure ADN-ean. Sufritu, aguantatu eta guzti hori. Eta nik uste dut importantea dela, oso importantea dela, ez kejarik egitea, baizik eta protesta. Alegia, keja gelditzen da ambito azkenean nazkatu egiten du, ez? Keja, hain hilekoaren mina, oain ez dakiz zer, oain menopausiaren sofoka, ez. Egin behar duguna da protestatuta esan, ez, guk nahi deu eremu bat nun, hau, erreglaren, hilekoaren gorabera guztiak, menopausiarenak eta emakumearen inguruan egoten diren gorabera guzti horiek normalizatzea eta hobetzea, ze alda hobetu.